Gure zonaldean baditugu bi komentu, hain zuzen ere. Alde batetik Lekunberriko klaratarrak, klarisak, eta bestetik Aldazko agustindarrak. Gaurkoan Aldazko komentua ezagutuko dugu. Aldazko agustindarren komentua 1881 urtean fundatua da. Eta hain zuzen ere Juan Martinenak egin zuen, hemen bertako herritarra zen batek, berak egia esateko bi komentuk beak eraiki zituen. Bai Aldazkoa eta baita Lekunberrikoa ere. Eta hemen, momentu honetan, 9 monja daude, agustindarrak esan bezala, eta bere bizi modua pixkoat, egia esateko gure zonalderako oso gauza ederra da. Nik esango nuke tesoro handi bat daukagula gure zonaldean, olako bi klausurako komentu izan da, eta bai, egia da batzuk ezagutuko dituzuela ongi, baino ez dira oso ezagunak, nik esango nuke. Eta horregatik nolabait ere saiatuko gera ezagutzera ematen pixkoat. Hemen badegu sarrera, oso polita, bengo eskudoekin eta dena. Komentuk ditu hiru parte bezala. Alde batetik ospediria, edo honea etortzen aldie taldeek, edo pertsonak, edo erretiro bat egin nahi dutenak, leku lasai baten egoteko, eta oso ongi jarria dago, berritua, oen gutxi. Gero hemen dago eliza, hemen egunero meza egoten da. Eta azkenik, monjan bizilekue, eta baita refektorioa eta sarrerako guzti hori hemen dago. Eta bisitatxo bat egingo digu, mojei, ea zer dioten. Hemen dago sarrera, hemen pasillo bat dago, bertan komuna, eta hortik elizera joaten da. Eta hemen egoten dira, salatxo bat, mojak bisitatzeko, sarrera nagusia, klausurara, berez ez daiteke inor sartu, ez bada mediku bat, edo apez bat, edo zerbait konkretu egiteko, langile batzuk ere, arreglatu behar bali madu zerbait, baina bestela berez ez daiteke sartu klausuran. Garai batean, torno izate zen, gauzak hemendik ateratzen zituzten, oainik ere gerta daiteke, baina oain ja zea modernagoa. Olako katxarro bat ja bere kamarakin eta guzti jarri duen. Inasio. Sí. No, quería... Sí. Bueno, hemen txeraude, Maritxukin, Maria Ritakin. Nire izena da Maria Martina. Maria Martina da. Bai, Martina. Eta gero kanbiatu zizuen, Maria Rita. Maiatzan etorri nintzen honela, maiatzan 31an etorri nintzen. Pensa, erra da. 19 urtekin, 19 urtekin sartu zinean. Dantza ondik eta ondoren. Pensa. Eratxuko plazan. Bueno, txanda eta txanda antxe. Eman eta bate txanda eta beste txanda. Bueno, gero txokolatea zer dut egin. Bueno, izan horri mago plazaz nino. Gure azema. Norra gote zen apesa, Don Claudio? Don Claudio. No. Hola. Claudio. Pero hemen abitu hartu nun. Bai, abitua hartu zinen hemen dago. Bai. Año 1957. Entrada en religión. Sí. Toma de hábito, 3 de diciembre, San Francisco Egunen, 1957. Profesión simple, 8 de diciembre del 58. Eta solemne, 8 de diciembre del 61. Sí, y luego las bodas de plata. Hemen dituzu bodas de plata, izan ditunean. Bueno. 25 aniversario de su profesor religiosa. Aldatz, 8 de diciembre, betikaro, 1957.
58 a 1993. Eso es. Eta oan ja seitun bodas de oro. Ja, hemen. Bodas de oro hemen, 2008. Bai, 58 al 2008. Erra da, bai. No, songi, zer oza politikek. Eta pixka nahi nun, zu kontatzea, ze bizi modu eukitzen dezuen hemen, ze ordutegia. Zerotan jaikitzen zirate. Lehenago jaikitzen 6etan. 6etan. No, oain 6:30. Nola, gaude, ja, gazeri pasatu egin dut, ja, da pixkoata geixo, lo geixo, diko. Oso ondik, earki, 6:30 nahikoa da. Eta gero egiten joten gara, zazpietan korura, errezokitzea. Nego txikoazten gara, ofrezimentuen, eta gero laudez, orazioa. Partikular bakotxa bera, dena bate, bakotxa bere orazioa. Joan dik, aperatzo eta goten gara gozatzea. Gozari ondoren, bakotxa bere bat auzi behin lekuet, lanen berdan, batzuk da enfermerak, beste kosukaldean, beste ropelean, bueno, jateko leku prestatzeko, eta hori gauzetan lanen. Etxegarri jordenen, eta etxeko lanatien. Hori zegoezik gazetan. Behatzetan meza. Behatzetan meza. Orduan etortzen dela pezakonera. Bueno, iztu arregabutin duen meza. Kantu que bezo arregabutin duen. Bai. Oso ederki, oso agarrezitu gaude, Bai. Horazioak egitzen duzue goizean, laudeak, gero hora intermedia eta noiz egiten duzu. Bai, hora intermedia esaten dugu, Baskari aurren. Oso bi. Bai, Baskari aurren sexta. Nona izaten dugu arratsalean. Arratsalean gero nona, iruretan. Iruterritan, oso bi. Eta Rosario ere bai. Rosario, bai. Eta gero maitinik bai. Maitinik. Bai. Gero hortik aurrea, merendatu eta gero jaten gara arratsalean, berez 6:30. Bezperak eta orazioa. Eta konpletase segidu ititik. Hora, joten gara lan esate baitiren, eta jo afaldu eta berti gozteko aurrea, behetzitan edo nahi dudak 10etan ere. Ja, lotanak. Libre. Oso bi. Eta orduan nahi du nahi joten da, orazio pixkotik igual, gabekak, eta, bueno, hortan. Oso ongi. Ne posik esan duna ez beti. Ze ongi. Hain gori eskerrak, kankontuak ematen du mugazioa, eta hortan oso pozik esan duna ez. Ja, 63 urte inbar dituzuen men. Bai. Eharra da. Oso ongi dago. Nik abestiot 83, 2 cumplidos. 83 cumpliré en febrero. En febrero, oso. Sí. Cuando 29 monjas eman zinen. Cuando yo entré, 29 monjas, eharra da, Badie, bai. Horein behatzi. Zaute. Ikusi du, bizi. Bai, bueno, ez dakigu, a ber. Etorkizuna. Hemen nik horrean noak etxego. Hola. Gero, komentu hau fundatu zuen Juan Martinena. Juan Martinena, bai. Zertako herriko semea. Bai. 19. mendean. Horiak libre. Eta etorri ziren mojak errenberitik. Bai. Errenberitik honea. Hau itxeteko Lekunberriko komentu. Horiak, Lekunberriko edo. Bai. Bueno, izu da ederki. Bai, guretzako gauza ederra da, hemen mojak eukitzea, eta gure alde errezatzen, eta gure alde gauza zoragarria da gure zonaldean. Nik esaten dut, Jesus hori esaten diote egunero. Mira, ni badauzkit mine, badauzkit lana, badauzkit dena den betu, haren pasion uniku, Jesusen, eta hane salbatzea. Hori da, hortxetan pasatzen nahi bizie. Nere bizie, hortxetan gau. Ederki, eskerrik asko Maritxu, hori zen dena. Nahi nun pixka jakitea eta jende gehiago ikusteko eta hemengo martxa eta zuek eizeatela gure alde, geron alde errezatzen. Bai, egunero. Hori da. Zuk ematen gaude, hane bezarbatzen. Hori da. Eta hori zen, eskerrik asko. Egero, hortzen bezarako eta hor dago oso ondiek. Hori ondiek dago.
Hosti txiki hortan, Jesus. Hori da. Hori, zer milagro die. Hori da, hala da. Duni nazio, ez monologoko espero, Oi. Bisitatxo bat. Ez nun Ederki. Nik izuitut postu barriko Haixe. Hola, xen. Eskerrik asko, Maritxu, eta zuri, bai. beste bat arte. Zuri. Ederki. Ungizan, Berdin, aio, agur, agur.